Ni Hendaiarra eta Hendaian nago soraturik. Bai, alemanak eben zuzten. Alemanak, hor bunker bat dago, eta beste 10 bat daude Hendaian bunkerrak, muro da Atlantikoa izan zutena. Hendaiatik hasita Dunkerkeraino, kosta guztian bunkerrak zuzten. Ez da ere beste mundukoa izan du. Kolaboratore asko izan dire, alemanen aldeko jende asko izan da. Ez hemen Hendaian bereziki, baina frantzi guztien. Eta gero ere berezitasuna da muga, orduan mugakin Hendaian pasatzen ziren bai juduak, bai inglesak, bai espaineruntz, Barrokozora joteko edo Portugala joteko eta handikan gero Inglaterrara edo joten zirenak. Bertako bizia bai izan ziren gerlako restrikzioak, zehon jakiak eta etzen hain errez harrapatzen, baina behin eta berriz muga degunez hemen falta dana beste aldera eta beti hola izan da. Batez, hori da anekdotikoa da, hori sortatu zen hemen, hori historia bada, Hitler etorri zela eta Franco berandu etorri zela eta ez dakiz eta bakiz baina bakarrik bai, zaharrak kontatua nola Hendaia dana soldaduz kokatua zegoela, ezin zela mugitu eta arkaski bat ezin zela egin eta topatu ziren horrezazioan tren onduan eta bat beste bakotxa berezea jontzen gero, beste ikabe. Batez ere, ordu hartan rodamentuak. Rodamentua izan da Hendaian izugarri. Eta industria behar zituen rodamentu onak. Bertan Espainian egiten zirenak ez ziren onak, kontra ondo eramaten ziren. Gauza bera nailonekin, plastikoa orokorki, eta beste gauz asko. Hori izan zen kontrabando industriala. Gero baita ere, ardoa, alkoholak, tabakoa alde batetik, gara hartan tabakoa hemendik ematen zen gaur handiko nara, kafia, azukria, beste erlean, ez zehozten. Orduan jendea honetan zen erostera. Eragin handia izan du Hendaiako bizitzan trena. Hendea esan herri arrantzale gehiena. 1974an inauguratu zen Paris-Madrideko linea eta hemen Hendaitik pasatzen zen. Orduan hasi ziren etortzen bai ferrokarrileko funtzionarioak, bai aduanakoak, bai polizikoak eta bar. Eta hori izan zen nun baiten olako kolonizazio bat. Baztertu dutena, lehengo Hendaia baztertu zuten, ez zuten ezagutzen eta bosta jorez egiten. Orduan hasi zen Hendaian modernoa demagun, orduan hasi da. Trena etorri zela, gero izan da ospitala, dago ospital bat ondaztonduan, ospital Eiomagen, Pariseko ospital bat. Jasotzen zituna Pariseko garai hartan poliominitis eta zulkatena. Ospital hori nahi izan zuten Donibane jarri, Donibondarrak zuten nahi izan du, zikila izan bere indako, eta Hendaian kokatu zen. Orduan, ferrokarrila bazitun gutxi gura bera 500 enplegu, eta ospitala beste 300 edo. Ziren Hendaiako lantokia handienak. Aktibidade asko artizaua batez ere, komerzioa bestaldekin. Komerzioa Hendaian gaur egun komerzioa totalki desagertu da, baina garai hartan muga zegoela, Gipuzkoan eta Frantziko produktuak behar zituzten. Batez industrian eta horrela kontrabandoa hornitu zen. Frantzesez, horri frantzesez. Hendaiako ikastola da Iparraldeko handiena. Betiko emearrak demagun,
gero etorri berriak, eta gainera ere, Irundiketan batzuk etortzen dira ikastolaren daira. Hori oso berezia da, azpimarratzekoa da, beste aldetik, Irundik, Hondarribitik beratik edo, ez da egiten. Beste aldetik ikasleak asko, beti izan dire, baina gaur asko eta asko. Gaurko gunean esaten dute hemengo endaiako eskoletan, ikasleak egunetik 60 edo 80 ez dakite frantsesez. Berezitasuna genuen gure familian zeren eta aita indar handi egiten zion euskarari. Hemen ondaian gara hartan oso gutxi egiten zen euskara. Eta gure familian kanpoan frantsesez egiten genuen ere, baina etxean beti euskaraz. Eta hortikan gure berezitasuna gutxin eta eginean euskara ziten genuen. Alde batetik, euskara ez da ikusire eta gainean guginen espainolak. Gurasoak bezalditik etorritakoak orduan espainolak eta deitzen ziguten espainol karakol. Euskara zikitenak eta erabiltzen ez zutenak hasi dire erabiltzen eta gehiago usartzen eta jende heldu ere kalean pixkate euskaraz eta pixkaneka gauza aritu da mamitzen. Garrantzia handia izan du ere, 36ko nire aita bezala, aita eta ama, etorri ziren refusiatuak, kiputxak asko, haiek gehiago egiten zuten euskaraz, gero Nafarroak ere, Nafarrotik jende asko etorri da, lanera edo eskapoginak kontrolandogatik, zergaitik handikan eskapoginak ona etorriak, eta horiek ziren, horiek egiten zuten endaiako kutsu eskolduna haiek zer ematen. Gaur egun gauza asko aldatu da, alde batetik euskara plazaratu da nomaiten, eta euskara etzen egiten kalean, baina bazen eta bada jendea euskalduna eta euskaraz ekina, baina girua etzun ematen euskaraz ez egiteko. Giro oso frantsesa endaia bai da, herri bat oso administrazioekin lotua trena dela, muga dela, kanpotik etorritako jende asko. Donibanarekin bai. Hondarribirekin beti izan da borroka, historikoki krestonak izan dire, baina izugarriak. Hondarribitarrek jaunta jabe behiziren bidazo guztian. Orduan hemengo arrantzaleak ere behartuak ziren Hondarribien nahiarekin, hirukoak bezala eta goikoak ere bai. Donibanarekin bai, Donibanarekin asko. Rubi mailan esaterako, rubi partido bat endaia Donibanei beti borrokan bukatzen zen, beti. Jai hausiak, Bixintxo. Bixintxo da otzailean, 22. Leno, nola pasaportirik ez zuen bezalian, berzio hori Irunen komandante Ortega, ematen zuna pase de favor. Pasaportik ez zuen, baina bazuten pase de favor Bixintxotara edotzeko. Orduan, jende atzozetzen, baina atope, angulak erostera, kafi erostera, etzeuketena erostea. Orduan, Bixintxo, jendez ornitoa zeon, bestalditik etorritako jendea, Bixintxo horian tristia da, negu horrian jaiak hotza eudia eta udaran nabaritzen zen asko, Madritarrak asko etortzen ziren handeiara, gerra horretik, eta ondoren gutxiago. Baina badaude hemen daian Villa de Madrid, La Moncloa eta loko etxeak gerla horretik zeon turismo aberatz bat, Amiarriz zeon eta Donosti, orduan hemen biltzen ziren Europako errege guztiak, Eugenia Montijosola gainera gero, hori izan zen, jende poderotsua eta Rolls Royce eta Bentley eta hendaian ibiltzen ziren. Gero Churchill, Van Clee, Kandinsky, pila bat jende ezaguna etortzen zen endaiera oporretara.
Gerra ondoren, beraztasun hori apurtu zen, beste lekutara hasi zen joaten, eta hemen gehiago izan zen, kanpina eta hala, ez. Dago Hendaiako gurutzea, daukagu monumentu historiko bakarra Hendaian. Hendaia izan da garbitua, txikitua, gerla Espainian aurkako gerletan, ardeko, modernetako eraikin berezi bat, eliza, abadiko gazteluak, oso gaztelu berezia, estilo gotiko bat, Viollet-le-Duc zela arkitektua, Viollet-le-Duc zen Frantzian, baitu olako nola Afrikan ebila esan, arrisko estatuak, kokodriloak, hipopotamoak eta zugeak eta olako osa bereziak. Baionan batez eta Donibanen ere behi, deitzen digute le joder. Joder, zetik izketan gaudela, askotan erabiltzen dugu, espainolez bezala, pues joder, basertua gaude, oso basertua gaude beste herriekin, nobeiten despektiboa nahiko. Hendaiarra da, kostantan oso berezia eta berezi bezala erakusten gaituzte. Teatro bukatzerakoan, agur eta agur eta agur, eta eskapo gintzo. Hendaiara, oso tipo xelebrea. Ni jatortasunarekin asportutan nago.